Kaixo lagunak, hementxe gaude mintzontziak lehenengo probari aurre egiteko prest. Esan beharra dugu, proba hau egiteko oso baliagarriak izan zaizkigula eskainitako baliabideak. Batetik, euskalkiak.eus ataria, euskalkiak zeintzu diren eta non erabiltzen diren errepasatzeko primeran etorri zaigu. Eta bestetik, Baleikiren artikulu interesgarriarekin asko ikasi dugu, eta argi dugu asko dugula oraindik egiteke. Bidaiatxo bat, birtuala bada ere egin dugu, Euskal Herrian zehar, eta hainbat lagun bisitatu ditugu euren euskalkian, tximeleta, igela eta arkakusu adierazteko zein hitz erabiltzen duten jakin asmoz. Hasiko gara bidaiarekin. Haupa, niratina, Satzondokoa naz, Durangaldian dau, eta hemen 3 animali horrek esaten dugu tximeleta, igela, eta nire kasuen arkakusua erabili bar baduten be, normalien ez dut erabiltzen, eta txarto esan bat badauen be, pulgi erabiltzen dut. Baina, berez arkakusua izin biko zan. Da nire euskalki zen mendebaldeko euskalkia da, eta hori, holan ez duten guz animalizek. Kaixo, Iratxar esenaz, eskoiatzako berbalagunetan parte hartzen dut, hemen eskoitzan mendebaldeko euskalki seitzen dut, eta guk tximeletia edo txipeletia egual gehiago izeten da gabeko tximeleta hori, igela edo ugarixue eta bukatzeko arkakuxue. Kaixo, Idoia naiz eta Bilagonakoa naiz. Nire nik 3 animaliak esateko modua izango litzake tximeleta, arkakusua eta zapua. Bilagonakoa izanik, Tolosaldea eskualdean kokatuta dago, baina Tolosaldeko beste herri batzuekin konparatuta, Bilagonan Aiztondo bailaran kokatuko litzake, eta hor bai daude desberdintasun batzuk Tolosaldeko beste herri batzuekin alderatuta. Pixka bat, Goierriko euskalkia hasiko litzakeena, ez? Orduan guk Goierriko euskalkioi horren kutsurik ez daukagu, Bilagonan eta Aiztondo bailaran. Orduan, desberdintasun txiki batzuk badauzkagu. Beraz, Xabi Petriarte deitzen naiz, 26 urte ditut, Doni Baneloitzunen sortu naiz eta Hendaian bizi naiz. Euskalkiaren kontua hemen Hendaian aski berezia da, Hendaiak muga egiten baitu Gipuzkoarekin, beraz batzuk hemen Hendaian hitz egiten dute erdialdeko euskalkian, entzuten da ere Nafarrera Hendaian, eta Nafar Lapurtera. Gero gazteen artean agian gehien bat erabiltzen den euskalkia edo euskara batua litaike iparraldeko batua. Nik adibidez iparraldeko batuaz hitz egiten dut. Eta 3 animaleen esateko modua litaike enetzat kukusoa alde batetik, gero pinpilin pausa eta azkena igela. Hala. Egun hon, ihitz dut izena, Sibeotarra niz, Basabutara, atarratze ondoko herri tipi batetakua, Aloze izenekua. Guk altxarilia erreten diogu, tximeletai, bestela igela erreten dugu, eta eurentzeko guk kukusua erreten dugu. Leire naiz, Beratarra, gure euskalkia Goi Nafarrera da, bereziki bai beran eta bai bailarako bertzelau herritan, portziritako izkeran solas egiten dugu,
eta 3 animali horikiri tximeleta, igela eta kukusua erraten digu hemen. Kaixo, itxasne naiz, Etxarri Aranazkoa, eta gure euskalkia Ego sortaldekoa da. 3 animali hauei, tximeleta, kukusua eta zapue deitzen dio.